ongietorriak, ikusentzuleok, zautelaren laugarren saio honetara. Gaur ere, gonbidatu berezi-berezi, protagonista eta irudi inpaktateak utzi dizkigun bat. Miren Amuriza Plaza berriztarra. Ongietorri. Opa. Lehenik eta behin, zemuz zaude? Zemuz aste buruntako emozio guzti horiek eta gero? Ondo, egia esan ez dute erabat lur hartu oraindik. Ze, bueno, saio honetan digeritzeko, ba, beste batzutan ukitzen ez ditudan gauzak dauzkat. Lehenengo digeritu beharra daukat egun horretan gorputzean gertatu zitzaidana, gorputzak esan zidana. Bigarrenik jaso nuen babesa, bai egun horretan antolakuntzaren partetik, nire lagunen aldetik zer esanik ez, eta gero ostean etorri den guztiak, utzi nau, benetan pasata utzi nau. Eta gero, horren ostean ja, ba, jarriko naiz pentsatzen bertsoari buruz eta puntuazioari buruz. Osea, oraindik horra enaiz iritsi eta, bueno, aztiro goaz. Imaginatzen dut, bueno, ez dakienarentzat, Miren Amuriza saioan lehenengo ofizio astea zijoala, zuburretik odolez hasi izan, eta saio guztia zehar, ba, bueno, jarraitu zuen, ez dakigu, osea, gurtzeko heroina bat bezala, aurrea eta aurrea bukatu arte saio osoa. Baina bueno, ze pasatzen da, oste, ze pentsatzen du norberak, señor, ez da prestatzen olako zerbaitetako, ez entzulea, ez antolakuntza ez bertxolaia, ez? Olako zorri pasatzen zaionean, olako kontestu baten, ez? Bai, egia esan, niretzako kriston ikasgaia izan zen, larun batekoa. Lehenago ere, gertatu azitzaidan, ba, olako hemorragia bat ukitzea, ez igual hainbestekoa. Baina, ba, etorri zitzaidanean ibanekien, sortziko handian kantuan hasi eta batera, ahoan zaporea igarri nuen, eta bera jarri nuen zapia, banekielako, ba, etzila izango tantakatxo batzuk, hasi izan, eutzi genion, pasaren nuen bertzoaldia, eta handik jeitsi nintzenean, bueno, sineste zina egiten zitzaidan, eta ondoko egin jaten nien, bueno, hau ez da ari gertatzen, ez? Bapatean medikuak, ambulantzia, eta nik uste impresio gehiago egin zidala horrek, inguruko guzti horrek, gertatzen ari zitzaidan, baina, ze, nibanekin nintzela hilko horregatik, ez da gutxiago ere, ez da, baina, egun horretan, momentu horretan, horra aurkitzea, zan sineste zina, eta impotentzia handia sentitzen nuen, ze esaten nuen, jo, hau, badoakit, literalki, hau, eta beste guztia, eta ezin dute zer egin. Eta, orduan, ba, ambulantziakoak han zeudenak, ba, bueno, beraien zera zan, ba, jaso eta goazen ospitalea, eta kitxo, hau amaitu da, esaten zidaten, baina zuretzako hau hain importantea da. Dani, bai, negar baten, bueno, kriston drama montatzen, jarraitu genuen saioa, eta gero joan ginen larrialdietara. Eta hor, etorri zen ikasgaia, ze, karo, kusartu ginenan mundua amaitzera joango balitz bezala, prisa sartzen, eta han arreran zegoen erizainak hotz eta motz, esan zigun. A ber, hemen urgentea, infarto da, eta ez hau. Claro. Eta hor izan zen, ostra, egia da, eske jokua hemen dago, eta esan, ez? Eta... Claro, neurri hartzea ez, bai. Kontestu inguruan arabera, gertatzen bai. Ari dena, dakan pixua. Bai, eta horrek lagundu dit pila bat urrengo egunetan ere, osea, inungo dramari gabe bizitzen hau, gertatu zen, ikasgai bate izan zen, eta ondo etorri zitzaian nire behintzat, gogorazteko benetako jokoa nun dagoen. Ba, ez da gutxi ez. Alare, ikusi dituzu irudioak erora ze, ikusten ari ginenok, nik uste ez genula, ez da kredituik ematen, esaten, nola da eusten, eta aldi berean, ze kontzentratuta eta ze lekuan ematezun zinala, orduan, zake gerora kanpotik ikusi ez du normala dela besteok ere alako sentsazioak egitzea, ez? Bai, egia esan, eskerrak ni neuk momentua lenuenan ere burua kanpotik ikusten, eh? Ze, bueno, gero ikusi nituenean atzo irudiak, ostra, impactatu ninduen, egia esan, dexente, hainbeste jenderen aurrean, hain zaurgarria gertzea, odola ez da, bueno, ez da ezer larria kasu horretan etzan, baina bai da gauza aparatoso bat, impresioa egiten duena, eta, ostra, neure burua kanpotik ikusita, ia ikusten nuen beste pertsona bat banintz lez. Nik han momentuan, eske, saioa amaitu eta esaten nien lagune, eske, enuke jakingo oraintxe esaten, eze gai jarri daten, eze kantatu dudan, eze zer, orduan, ba,
ez dakit nola egin nuen, pentsatzen dut, ni egon itzen lekuan beste bat egon izan balitz, berdina egingo zuela, seguruenik. Orduan, ba... Ez dakigu, ze horrekaririk ez dago, ez. Baina kontuak kontu, saio hasi eta buka, eta aldi berian, ba, txapelketako ibilbideare buka ez. Ba, zina, saio aurretik bekerako aukerak zituen netako bat, askok titular bat gordetzen genuna igual botxikoan ez, desira hondiz, ez da pasa, beste argazki bat izango da beken, nola bizitu izan dezu, edo mandizu demora pentsatzeko bekeko bueno, aukera hori jundala, ze gorputzaldekin geratzen zera horri dagokionez. Bai, egia esan, oraindik era bat naiz iritsi fase horretara, baina bai, egia da, ba, penatxoa eman zidala, txapelketa hasi zenean enuelako ikusten lorgarria finalera sartzea, baina egia da, ba, Iruñara joan itzenean, bai, ez ikusten nuela, hor zegoela, al nuela eta batez ere nahi nuela. Orduan, ba, bai, pena hori eman dit, baina, bueno, ba, txapelketa osotara hartuta, ba, bueno, nik uste dut azkeneko urteotan beste txapelketa batzutan egin dudanaren aldean, ba, bueno, hurbilago egondala hau, ba, nik egiten dakidanetik, eta bene-benetan horrekin geratzen naiz, ba, bai, inbidia pasako dut beken, baina beste asko bezala, osea, nik uste txapelketan parte hartu bai. Duten, eta ez duten beste asko bezala. Bueno, orduan ibilbidea pixka bat atzera inez, txapelketa ontakoa gozoa izan da, hazi gozoa, ez tekit zurea, ez, nahi dute pasarago, ez? Nik uste kanpotik aukera izan degula Miren Amuriza hori ikusteko, ez? Askotan, igual, ba, bai Bizkaiakoan edo sumatu zana, eta ontan ikusi degula bete-betean, bai kantakera oso eta jarrera oso indartxu batekin, seguru batekin, doinu berriak ekarriz, hori de eskertzen dana, zuk nola bizitu duzu? Ba, egia esan, nahiko eroso sentitu naiz, eta uste dute udazkena ederra izan dela. Alde batetik, bueno, kanpotik ikusi denagatik, kanpotik ikusten da, ba, noiz ustetzen garen saioetara, egiten ditugune, ba, bueno, bertzoaldiak, doinuak, nahi dena, eta gero beste badago barruti dagoena, eta niretzako hori ere oso ederra izan da, bai, ba, bueno, ba, txapelketarako prestatzeko aitzakian, bildu garen lagun arteetan, gero saioetatik saioetara, ba, bueno, ba, bertzokideen artean, ez, konplizidade hori, mezu horiek, bueno, nik uste dute ba, batzuekin harremana bueno, indartzeko balio dizula, beste batzuekin harreman berriak egiteko, asko mugitzen gaituen gauza bada barrutik eta alde hortatik ederra izan da. Eta, bueno, ba, gero kanpotik, ba, zailako zailoa izango zen, igual, ba, posen geratu nintzena, Durangokoan estuago ibili nintzen, eta Iruñakoa ez dakit baloratu. Baina, bueno, konforme. Konforme, ez da gutxi. Besterare, txapelketari baino beste modu batera bidatuta, eta hau, ba, onbidatu guztiei galdetzen garen izen zerbait da ez, erradiografia moduko bat itea, badakigu jakin, ba, txapelketek laurtetik laurtera gauza desberdinak kontatzen dizkigutela, eta geratzen zaizkigula eztabaida desberdinak, batzuk itzeten edia forma eta diskursoan arteko eztabaidaz, beste batzuk, bueno, beste beronaldien arteko aldaketari edo aldaketa ezaz. Zuk nola ikuste duzu, ez? Aginek erabixatzen edo komentatzen beldurra ezote daukan ba, entzule aspertzeko, adibidez. Ze traza hartzen diozu oso usain txapelketa honi? Bai, behitu, aginenari helduta nik ere pentsatu izan dut hori, ez? Txapelketak hartzen duen dimensio extra hori batzutan gehiegizko txoa izango ez ote denez. Eta bitu, nik horrekin lotuta ba, nire esperientziak Iruñakoak balio izan dit hori bere lekura ekartzeko. Askotan, eta hau komentatu dut beste batzuekin ere ez, eta geuk nola hartzen dugun ere, niretzako txapelketa aurreko asteak izaten dira sentitze estremo bat, osea, eta nik uste dut, oza, ia obsesibo bihurtze daño, ez? Ari gara etengabe gure buruari temperatura hartzen. Fizikoki nola gauden, ez du legiten badut, ez du legiten dalako, lo ondo egin dut, ez dut egin. Lanera ondo jun naiz, ideologikoki, enteratu naiz gertatu denarekin, naiz enteratu, nola ebili naiz plazan, osea, nik uste dut denok gure buruari pasarazten diogula
galbae fisiko eta emozional kontinuo bat, eta era berean, bueno, publikoak beste modu baten ere bai, ez? Horrela, saldu ez dakit, baina aurkeztu horrela egiten dugu txapelketa, ez? Zerbait handia, beti espero da, ez dakit, diskursoa, espero da berrikuntza, jende guztia ere oso adi dago horrekin. Eta batzutan, nire ustez badago arrisku hori, esaten, a ber, baina hemen zertan ari gara, osea, honen guzti honen barruan, inporta duena zer da. Eta horren barruan, ba gero daudeia, ez, ba, zuka ipatzen zenuena, ez, diskursoa, belaunaldiak, nire ustez, txapelketa honetan, ez dugu, zainela esan, ez dugu lortu, eta, bueno, ez dakite talde bezala esan dezakean edo ez, baina, bueno, ba, ez dugu lortu bi emakume adibidez finalean egotea, edo, era berean, belaunaldi baten parte moduan, ez dugu lortu beste, osea, gure belaunaldiko beste norbait hor egotea, hori izango litzake izeberraren punta, baina nik uste dut mugitu direla atzetik pieza batzuk, plaka batzuk mugitu dira hor, jende batek aportazio berriak egin ditu, eta beste jende bat deseroso xamar nik uste agertu dela, bai publikoa eta bai entzulea, eta hor, orain mugituko dena da interesgarria. Bueno, esperantza pixkatu ustea zu orduan. Bai, eskereri oso kuriosoen nintzait, eta segun ze bertxolarekin nintziten ez, nasketa hori, belaunaldi berria erabiltzea izendatzeko kasi neskak ze. Belaunaldia nik ulertze eta dintarte bat esan nahi dula, edo esperientzia tarte bat, ze gero ere esaten dugu beteranoak diala beken daudenak, eta 30 urteun bueltan dago jendea ere bada. Baina, ez, belaunalditzat hartzea, azken batean, makume doneska bertxolarik, zuen artean diferentzia asko izan da ere, edo bai adinetan da bai diskursiboki. Eta beste termino bat pixka problematikoa ite zaitena, eta ni zaitzen zena alik eta gutxien erabiltzen da promesarena, ez. Ez dakit ziritzi izango duzu, baina aurten ere promesa hitza erabilida asko, zago nuke beldurri gabe nire Ibarzabali lotuta adibidez. Eta ez otean peligroso adibidez emakume gazteontzako hitz hori eta promesa izatetik ez dakit konsolidatzera ez otean behar gero derrepente bi txapeliketa, ez? Bai, horre gustatu zitzaidan asko miren artetxek elkarrezketa duzen nuen, esan zizuna Marisol efektua deitu zion berak hori bizizan zuela, nire ukere uste dut hori bizizan nuela, eta nereak zorionez uste dut burua oso ondo jarrita daukala behar duen lekuan, eta berak okatuko dela ondo hori gerta ez dakion. Baina, egia da gertatzen dela hori ez, aurten nerearekin gertatu da, beste modu baten, bueno, Oiana Iguaranekin ere bazegoen pixkatori, ez? Olatua, gora, berria, eta hori oso arriskutsua da, baldinetan norberak ez badakin non dagoen bere burua. Ez? Oso erraza olatuak eraman zaitzan gorantz, zeu jakin behar duzu non zauden, eta, bueno, uste dut bai nerearen eta bai Oianaren kasuan, biek jakin dutela horri ondo heltzen. Bai, zakatu darik, eh? Baina esaten hori peligrosoa gehiago erabilera, eta gero horrek nun uzten duen baita ere bertsolaria eta zai horri buelta ematea, baina ez dakatu darik eta konfiantza oso gaina bertsolaria bengan. Bueno, bukatzen juteko, izten juteko pixkanaka, bai nahi nioke eutxi Miren Amorizan beste fazeta batzui, ez? Askontzako bazera zutabegile referentziala berrian, eta oso maitatu eta irakurria, bai, alaxe da. Baita ere badak iriguruetan proiektuen zabiltzala, letragintzan, eta horre guztia eta bertxolaria, ez? Bertxoa, ni zeleko ematen duzu guzti horretan, gauza gehiago da, bizitzarekin batera, bereziki ematen duzu importantzia, eta zertarako iten du Miren Amorizak bertxotan, edo, ze bilatzen du bertxoan. Bai, nire ustez, bueno, esan dituzun beste gauza horiek, lagundu diate pila bat, aurtengo txapelketara tranquilago joaten esango nukenik, eta ez dakit beste batzuk egiten duten ariketa hori, baina nike, bueno, ba, aurretik eukidudan bideagatik edo, hori ikasi dut, eta oso importantea dela argi eukitzea txapelketak ze leku txo
daukan gure bizitzan. Eta txapelketa bertsolaritzaren barruan dela adar bat. Orduan ni hasi aurretik saiatu nintzen horretan, ez? Krokisa egiten eta hori, ba, betu da, hemen daukate zutabegintza, literatura, bertsolaritza eta beste gauza asko eta txapelketa dago hor. Nik hor gero egia da eta apustu egin behar da eta inguruko jende asko ikusi dut hor burubelarri horretan sartuta, baina nire ustez oso arriskutsua da bizitzako beste edozein gauzatan lez gauza bat eta bakarra hartzea, ez? Zentro moduan, zer hori jausten zaizunean badakigu zer gertatzen den. Eta bueno, hori ere eta nire larruan ikasi dut gertatuta gero konturatzen zara. Niretzako txapelketa da gauza bat gehiago eta txapelketa da hori bertzolaritzaren barruan karpeta bat. Nik oso argi daukat bertzotan segin nahi dudala, bertzo eskolan segin nahi dudala eta plazan segin nahi dudala. Ikusten dudalako gure inguruan egunero gauza interesgarri pila bat gertatzen dira eta bueno, diskurso batzuk edatuago daude, altaboz gehiago dauzkate beste batzuk baino eta oso interesgarria eta erronka iruditzen zait eta privilegioa ere bai, mikrofonoa eukitzea, ba, bueno, beste begira batetik, beste galbai batzutatik pasata, ba, komunikatu alizatea, ba, zakit, sentitzen dudanari buruz, ikusten dudanari buruz, eta batez ere, hau kolektiboan bizi izatea. Ibilbide desberdina egiten du bakoitzak, izaere bakoitzak diferentea dauka, nik bertzotan hasi ginenean, bai, 14-15 urtekin baneukan talde bat, taldean egiten genuen bertzo eskola, gero urte pila baten erdi bakarrik ere ibili nintzen, beste urte askotan txapelketarako bakarrik elkartzen, baina nik uste dut azkeneko, bueno, urtetxo batzutan gure belaunaldiak edo bueno, ba egin dugula holako, bueno, ekipo bat eta bai. Eta hori asko da, hori sentitzea eta horren parte denok ikustea ea nola heltzen garen denok batera. Bueno, hori bada aldaketa, ez dakit, bertsoa bai oso kolektiboa, oso binakakoa da edo ez dakit, ariketei daukionez, baina sentitzea alako babes eta bide, norabide konpartitu bat, esperet, pentsatzen ez dala gutxi, ez? Orduan, plazetak jarretzeko goguakin, plazetan ikusiko zaitu. Bai, deitzen diguten artean. Bain, presaltzaude, adjungo zean bersoa fari saiota guztetan klinzak eme jasutzeko, bakizu, hau izango da urtebeteko broma gutxienez, ez? Bai, ja, azitanago, egunetan azitanago. Nik nukere kasi eman barretzen. Bai. Bai, boa, eta, bueno, izan dadila hori pasatu behar dudan ez du aldirik handiena, eta baitu, horrelakoak gara, ezurra da gizkoak, eta, ba, odo daukago, barruan, ze misterioa. Ba, hoxe, odoraren mintzuarekin, eskerrik asko miren, gure honetatik, eta, zonazi, zuri.